Gaurko honetan, Elizako testuen itzultzaileek euskarari egin dioten ekarria eta euskararentzako izan diren euskarria aitortu nahi dugu. Eta pozik eta ospakizunean urte luzez burututako lan fin, isil eta itzeldezkoagaitik benetako esker onaren autorminik beroena agertu gura deutzuet, nire eta gainontzezko Eliz Barrutietako gotzainen izenean. Jainkoaren hitzak hizkuntza guztietan zabaldu behar dauanez, ezinbestezko bihurtzen dira itzulpen egoki eta zuzenak, eta horize izan dozue zeon zeregin bikain eta arduratsua. Liturgiako testuen itzultzaileak dio, baina kontuan izan behar da, euskararen ibilbidea gure Eliz Barrutietan, esatean, ibilbide hori liturgiarena baino ondotxoz zabalagoa izan dela. Esaldi honekin hain zuzen, katekesia, Biblia, gotzainen idazki pastoralak, Eliz kantugintza, edabideetako emanaldi erlijiosoak, eta orokorrean Elizak bere jarduera pastoralean ohikoa duen euskarazko ariketa guztia hartzen du. Azpimarragarria da, euskaratze lanari ekiteko itzultzaile taldeak sortzea. Baita, taldean lan egiteko erabakia hartu izana ere. Azpimarragarria da, euskaratze lanari ekiteko oinarrizko idaz baldintza batzuk sortu zirela. Azpimarragarria da, era berean konturatuta edo konturatu gabe, nahita edo gura barik, etorkizuneko euskara batuaren lagungarri izan zirela erabaki haiek eta obra haiek guztiak. Konpromisua zuen aldetik lanean jarraitzeko eta gure aldetik lanean jarraitzeko eta ia lortzen dugun egunen baten zuek egindako testuak, zuek sorturiko testugintza hori, korpus hori, gure nolabaiteko korpus horietan sartuta egotea, ikustea eta erabilgarri izan dadin, ez bakarrik euskaltzen direntzat, nik uste dut guztientzat.